Para uno que venga de vuelta, Minecraft Hardcore, Ronker King, Amargarren Saioa, badakit azkenean zuzen egingo nuela, Blaze fabrika dela eta bar, Blaze fabrika, Blaze zera. Egon naiz begira, Blazeen moida hori, eta nahiko errekurtso nahiko txo, toki nahiko txo beharko dugu urtun. Nahiago lehenik eta behin saio pare batetan edo dena prestatzea eta gero, jada, ja dena pizkat presteko gunean zuzeneko batetan egitea. Orduan, lehenik eta behin prestatuko ditugu ba pare bat saiotan eta bar behar ditugun errekurtsoak eta bar egiteko, eta gero ja hurrengoko saioan egingo dugu hori farm hori zera reizena. Bueno, ondo, hemen gau de bizkate janaria batzen, joango galerako nederrera, zaituko gara Blaze rozak lortzen. Zera, egiteko pozio, enkantamendu pozioa eta egiteko alba dugu. Zera, zuzko resistentziazko pozioa, ba izango litzateke, vamos, la repera. La repera zeren eta ba Blazeekin erditik eta bar, ba bueno, eta hardcorean egonda nahiago dut sobreseguro joatea eta defentsarekin Blaze bat akatsa baino eta gure aventura hardcorea bukatsa baino. Baina bueno, astiro astiro, momentu zau, jarriko dugu nere guarra hor astadilla, utzi dut nederreko harria hor egiten, izateko gehiago, hau lan, joango gara baita behia bide batez, emango diegu ardiei jatekoa, hor, ardi gehiago izan dezaten. Pa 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 pa. Kaixo arditxo maitiak, zelan. Venga, zi, zeme alabak izaten, izanen. Venga, ala, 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 ala. Pillo bat, venga, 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 venga. Ez dakitotik bat garatzen den, baina, bueno. Fuera. Vale, pillo a tarditugu, eh. Ue, ue, pillo a tardí, ue. Se hondo, se hona salen, rebote. Gure especie un dicen saude. Quiero ir checo. Maña sincha de ni se ne ni checo, eh. Es pensar, es charto pensar, es eres. De na sincha de ni se ne ni se moda beti. Jakin dezazuen. Nenik egon behar da, hau. Bale, aborra eta aborra. Eta hogi parte, oza, hogiaren momentuz, hogia oso ahia esan da. Bai. Bale, pentsatzen ari naiz nun egingo dudan nader guardena, eta pentsatzen ari naiz hemen egitea. Hemen tokitxo bat hartzea zenbat dira, 40. Spat, bi. Epa, iru. Lau, bost. Ba berrogei darira, badira amar, ama bost, hogei, hogeita amar. Uepa. Bost, amar, ama bost, hogei, hogeita bost, hogeita amar, hogeita ama bost, berrogei. Eta bine egongo litzateke, hau izango litzateke dana. Inpernuko area. Eta gero, inguruan, gana, nederreko, eza, inpernuko, azke gauza da, hemen egiten badut, hombre, hemen dik egin dezaket bidetxo bat, aruntz behar badut, bale, bai, ongi, bau hemen dik jarriko dut, holantxe, ban, holantxe, ni kalkulatu dut, ezta? Bai. Ole, robote matematiko. Torain, hau hemen. Torain, ingurunea ingo dugu, egin genuen bezala Minecraft Sound. Ingurune osoa, justo hemengo eskin hau izan ezik, ingo dugu nederreko harriagaz. Justo tola nahiko politoratzen dela. Justo, gainera tokitxo aprobetsatu egiten dugu.
Vale, holantxe. Torain hemen izango da. Hau hemen. Eta hau hemen. Tum, hemen dik joango gara. Popo. Jarriz. Holantxe. Neiko txogeia beharko dugu, eta xur aski ordeko gunarekin ez dugu soberan izango, baina, bueno. Total, Blazen ezera egiten dugun bitartean pillo bat atrako dugu, beraz. Ba, ala segun gaitezke. Sei bloke gehiago. Hortxe, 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 eta hortxe. Behar bada, ez dakit hauekin eslapak egin aldiren. A ber, eslapak egin alba dira. Ba bai, eslapak egingo ditugu gobeto. Badak izonez, mobak eslapetan ez dira agertzen. Uztut agertzen diren mobak, eslapetan agertzen diren mob bakarrak direla egal egiten duten mobak, ba hori, blazak bezara adibidez. Beste guztiak ez dira agertzen. Zein duta spawneatu. Holan dago programatuta Minecraften. It's the final Minecraft. Oh, eske, itxusi geratzen da. Hau berez, holan hobeto geratzen da. Eta hemen be. Baina hori, ez semi eslapak izatea hobeto. Hortz. Gainera semi eslap gehiago izango ditugu eslapak baino. Orduan, bazko zere errezago jartzeko. Dena tapatzeko. Hemen politxo politxo usteko. Bale. Eta kaskoak izan eri zaizkit. Segundu bat. Vale, listo, ba, nago, justo kaskoak hiltzen ziren. Kamon soz. Eta, bueno, aztea barruak. Eta horrein eserlekoa bitu ze polito. Holan, hemen ikus dezakegu nora azten doan. Ai! Vale, a ber. Orduan, erekinetako harria. Mendala. Erekinen harriak. Zoran dugun lurran hemen sartuko dugu, eta ingo duguna da kuboak eramango ditugu. Bara, hau, zoran daiko, ingo ditugu bi, iru, lau kubo, momentuz, eta eramango ditugan labartuko dugu, eta eramango ditugu labaga, zolan, ez zaizkigu agertuko blazak. Pegein blaze rod bat edo pare bat lortu ostean, eh? Hori argi izan. Polito geratzen ari da, eh? Dena, ez pentsa. Azkenean etxetxoa elegante geratzen ari zaigu, eh? Eta ditu hori neu ez nizela oso trebea erakinak egiteko. Baude ni baino trebagoa den jendea, adibidez, iPadek bere barkatuko diozu etxakurrari. Norbait oiu egin dio beste norbaiti eta klaro, txakorren zundau eta zer egingo du, salto egin eta niri fastidatu orain grabatzen ari nahizela, klaro. Apuntatu barko dituzke nederreko koordenatuak, eh? Osea, portalarenak, bada espada. Nederra delako eta nederrean galtzen bagara akabo. Eskola da gama guztapa. Bale. Lehenengo urratza. Geistea. Bale. Zaiatuko garpizkat bide. Erdi
on bat egiten, holan gaztak agertzeko tan edo, ihes egiteko aukera harina. Martuko dugu, total. Hau ebeneko argi desente ematen dute, igual laba baina aukera hobeagoa da, eh? Baina hemen pentsatzen ari naizela. Frogatuko ditugu hauekin. Egin ditut orain kuboak ezertarako, baina bueno. Gaina gero esponerako eta bar hor lan egiteko zera. Dena gaztelu osoa nahiko ondo argituta utzi beharko dugu. Teorian mundu batetik atartzen zarenean, hau uste hau despone egin beharko luke. Baina bale. Minecraft Illogical Things. Jane egingo dugu, lehenik eta behin. Hori, vamos. Eta aurrera. Blazen bila. Hemendik izango zen. Bai, hor aurrean dago. Bale. Hori da Blazen. Ostia. Wither eskeleto da. Ez da aktibatu, ez daki zergatik. Bale. Argi asko behar dau. Ostia! Bale, blaze rota, bale, ondo, blaze rota lortu dugu, bale. Ongi. Ez baina biltzarto, blazeak amabi puntu argi edo horrelako zeo zer behar dau, eh? Blaze lot pare bat gehiago beharko genituzke. Zenbat, teo dagoel argitasuna. Zenbat, non zan, txunk, takata, feinzi, biome gel, badakite, impernoa dala, lasai, kilogai FPS, bezin, papapa. Tik jartzen du toki baten, zenbat argi ematen dion. Ai, gozten zaita lau. Blok. Ez du dala. Zein da argiaren... A ver... Hort negatif... Ah, light, hor dago light, amairu, vale. Light, amaika, vale. Normalean laba erabiltzen da, eh? Osea, argi asko behar da. Desaktibatzeko... Ui, zo susto, joder. Bale, amalau dauka. Bale, teorian, amagirekin espanda biltzarto, desaktibatuta geratzen dira. Eta ez dira espandatzen, baina ikuda espada. Minecraft da, guztiok ezagutzen dugu Minecraft. Eta seguritatea soberan izan behar dugu. Ikusten? Zalako eskino batetan entzen dira eta fastiatzen dizkigute ideiak. Hau, dena tapau egingo dugu. Hau ez dauka zentsurek eta guri puteatu egiten gaitu. Ostia! Torri! Kamo en la leche. Zaten hor agertzen diren tokitan. Agertzen diren tokiak dira. Ez
Zaki zergatik hau lan dagoen, osea, benetan, batzutan ez dut ulertzen munduen sorreraren logika. Guzti hau tapau egingo dugu, osea. Hau ez dauka zentzurik, hemen holan egotea. Hau generatu danez, holan, ostia. Entzun dut, sortu egin da beste bat. Kaixo, kaixo, kaixo. Vale. Lasai, lasai robote. Lasai, ondo atarako zarela. Kaixo. Venga, listo. Este blaze bat gutxiago. Mundu untan. Nondik egiten dute tiro, txo? Osa, kontoratzen zari ez da nun agertzen diren. Ba, guzti hori argistatu behar da. Puntu guzti horiek. Listo, ez dut orain, teorian, zonaldea gutxienez, abestuta dagoela. Ah, ostia! Tio! Tio, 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 tio! Ah! Salatu garena! Amatxo maitia. Amatxo maitia, amatxo maitia, amatxo maitia, salbatu garena. Amatxo maitia, benetan. Ia, ia ikusten dut hor, nire hilketa. Benetan, osea, ia ikusten naiz hor, bizitza gabe, hilda. Eta hemen bukatzen hardcorra. Joder. Ez que gaina dekote kriston. Kriston agroa dauka. Vale. Kaizo. Ostia, beste blaze hemen. Osa, behitu nola arte heltzen diren, eh? Blazeen espauneatzeak. Kontortzen zari ez da. Ba, blazeak espauneatzen duten toki guztietan desaktibatu egin behar ditugu. Ez dela, txarto guaz. Bueno, gutxienez, pozioztan egiteko behar diren gauzak ditu. De lo malo, malo. Sabes? Hostia! Es que pasillo, hombre. Vale, a ver. Joder. Kaixo. Agur. Hende getorri gara guzti honta, hemen dik uste dut. Pilo bat txerri... Baiz, hemen dik ez gara etorri. Ez? Ah, bai, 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 hemen dik etorri gara, bai. Bale. Bale, joango gara etxera, bai, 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 blaze rotak ditugu, egingo dugu... Pozioen zero, eta suzko resistentziako pozioak egin beharko ditugu, itzuli baino lehen. Horri urrengo zailorako utxiko dugu, opa, hortxe. Iaia, gau ez da. Ja, susto nahiko txo izan dut, ja, blazeekin oraintxe bertan. Ja, nahiko txo izan dut, susto txiki horrekin, iaia ikusten dudala nire bizitzaren amaiera.
Ordu, ez baina bil txartu, ez badut txartu gogoratzen. Hau, holan egiten zan. Eta hau, holan. Primera. Badeko behar dugun beste bizitzan, erabiliko dugun beste gauza bat. Brain, zuzko erresistentziazko pozioak egiten ziren magma kubak hauekin jarriz. Hau, berez jateko, kakaren kutsa nutxiko dut. Non dago kakaren kutsa. Orduan joan beharko gara zera eslemen bila urrengo goza joan hauekin ez una del txarto eslemen bila kristala beharko dugu be hori zurazki hemendik izango dugu bai kristala bai ingo dugu kristala botilak baditut baina bueno botilak jau izatea ondo datorkigu be. Hortze, ematen dizkigu, beraz, ondo. Urez beteko ditugu eta otxeko ditugu hor, nederra guardarekin. Ja. Epo. Bi, kauen. Bueno, bat hartuko dut, eh. Bat hartuko dut, ja, pozioak prest izateko. Eta joan beharko gara. Eta joan beharko gara, ba hori, edo magma kuba bilatu inpernoan, edo da, ez da hemen bila horrengo goza joan. Beraz, besterik gabe, hemen utziko dugu, guztuko zenbat zupeak ez zenbat zuen, zaindu, eta horregoratela, agur.